esango genuke iparralde, hegoalde logika batean hemengo estatuen beharrak, enpresen beharrak, baina baita ere igual gure herritarren bizimodu erosoak eramaten dutela atzerrian gerrak egitea, batez ere hegoaldeko herrialdeetan. Baina hemen egiten dira ere atzerrian erabiltzen dian armak. Gure industriaren parte da armagintza sistema eta nolabait hori ez, elikatu egiten ditugu hainbat herrialdeetako armadak eta gerrak gertatzen dianean gure enpresek etekinak ere edukitzen dituzte. Bankuak ere, hemen dauden bankuak dira interesa dauzkatenak armagintzan eta interesa daukatenak hainbat gatazketan dauden irabazi ekonomikoetan. Gerran finantziazioa dauzka maila ezberdinak. Alde batetik estatuen aurrekontuak daude. Aurrekontu horietan parte handi bat eramaten du militarrentzako, baina baita ere poliziarentzako, segurtasun eredua ere saltzen diguten hori beldurra edo gainditzeko sistema militarizatu honek nolabait presupuestotan ere eragina dauka. Hori salatu egin behar da eta mugimenduak nolabait egiten duna da planteatu gastu soziala elikatzeko gastu militarretik kendu egin behar dela. Eta lortuko degula nolabait hori, pentsioak edo osasuna edo hezkuntza sistema duinagoak. Norbanako bezala, objekzio fiskalaren aukera hor dago. Gero baita ere, bankuekin daukagun gure harremanetan ere ziurtatu behar dugu gure lan egiten dugun bankuek ere inbertsio etikoak egiten dituztela. Eta hortarako hori ez dutela armagintzan gastatzen edo ez dutela beste herrialdetan dauden gerretatik etekina ateratzen.